naiz, azken finean lortu egin baitugu akordio bat aurrekontuei dagokionez, eta alde horretatik ere azpimarratu duke udaleko 6-tik 5 talde politiko aurkeztuko diogula aurrekontu horri. Beraz, horrek esan nahi du aniztasuna izan dela nagusi eta baita ere aurrekontu honi esker Gasteizko udalak bermatzen du beharrezkoa den egonkortasun politikoa. Eta hori oso garrantzitsua da proiektuak aurrera ateratzeko, hiria aurrera ateratzeko eta batez ere gasteiztarrok ditugun arazoei konponbide bat emateko. Akordio honekin indartzen dugula gure plan estrategikoa legealdi honetarako. Azken finean akordio honek indartzen ditu guk ditugun erronkak, alde batetik dago ongizatea eta elkarbizitza sustatzea, eta akordio honekin indartzen dugu erronka hori, gero beste alde batetik dago enplegu duina sortzea eta gaur pairatzen dugu krisi ekonomiko hau gainditzea, eta akordio honekin ere indartzen dugu erronka hori, eta gero beste alde batetik dago Gasteiz berri bat egitea, eta akordio honek ere bultzatzen du Gasteiz berri hori, Gasteiz modernoago bat. Azpimarratu nahiko nuke akordio honek ere bultzatzen duela alde batetik gardentasuna eta parte hartzea. Azken finean izan behar dugu osoko bilkura dela edo udalbatza dela organorik garrantzitsuena gasteiztar guztion parte hartza bermatzeko, eta alde horretatik ere esan beharra dago osoko bilkurak izango dituela ere bere baliabideek eta bere tresnak politikak aurrera ateratzeko, baina beste alde batetik ere akordio honekin bermatzen dugu gobernu batzordeak dituen eskuduntzak eta ahalmenak, eta baita ere akordio honekin bermatzen dugu Gasteizko udalaren lana mantentzea, aurrekontuak 358,3 milioi izango ditu, 5,3 milioi gehiago, eta bai esan beharra dago alderdi politiko guztion adostu ditugun emendakinaren balioa 11,5 milioi eurokoa da, eta finantziazioa leku askoti dator, alde batetik ere daude sententziak, baita ere Itzioren aldetik ere diru sarrera gehiago izango ditugu, Anbisatik ere izango dugu beste diru iturri bat, azken finean atzeratuko dugulako Gasteizko udalak duen sor bat Anbisa elkartearekin edo erakundearekin, eta guztira, esan dudan bezala, 11,5 milioi euro dira, eta 11,5 milioi euroiekin finantzatzen ditugu, adostu ditugun emendakin guztiak.